Goierriko hitza egunkariak berriz, ehunez, baina 10 urte bete ditu aurten. Zorionak eta urte askotarako. Egunotan ari dira gainera urteurren hau ospatzen. Xabin Fernandez, tarta eta guzti joan zaie bisitan. Zorionak eta urte askotarako, Ba, eskerrik asko, aber beste 10 gutxinez ditugun eta hola seitzen duen bidontat. Seguro baiet. Bueno, zorionak eta beste inbeste betetzeko eta askoz gehiago. Zemuz ospatu zenuten aurreko asteburuan edo zemuz ari zarete ospatzen? Ba, aurreko larunbaten oso ondo. Jende asko jungo zala bagenekiu, gonbidatu asko benitulako, Goierriko 28 eragile guztien holtza gaina. Eta ikusten ere jende pila bat, eta azkenen oso girona sortu zen. Zuk irakurtzen duzu? Bai, egunero. Albadet beintza bai. Ingurun gertatzean gauzak eta hola jakiteko bai, beharrezkoa da. Bai, esango nion, zorionak, 10 urte otatio eta segi dezala holaxe, eta guke ala ingo deuzio zer pixkat geixogo irakurtzeko. Hombre, erresa ez da, ez azkenen euskera, ez da prentsa idatzie, kosta egiten da. Baina ona daukegu ben oso gertuko gehala, bertako geha, jende guztiek ezagutzen gaitu, eta herritarrei esker eta goiertarrei esker aurre egiten jarraitzen dugu, ez? Ze nireteko oso importante da jakitzea zer pasatzen den herrian, batez ere Beasain, ez da hemen bizi naizelako, baina baita ere inguruko. Bai, zorionak eta hola etxe zeitzeko. Ez die urte erresak izan. Ez, danetik izan da, ez azkenen publikazio kopuru ere astekoaren murriztu gendun, gero sortu gendun Goiberri pixkat nolabait utxune hori betetzeko, eta horrekin txena zuten ez, pixkat juten da saltoka aurrea egiten jun bardaz. 10 urte ditu? 10 urte, ja. Demora, zitu pasatzen dela. Bai, ala da. Irakurtzeko itxura ibal daukezu? Egi esan tabernetan, esan etxenez. Etxenez dugu hartzen da tabernetan, baina ondo etortzen da, zozen enteratzeko, festa diela eta bestea eta... Festa diela jakiteko. Bazpare. Bueno, zorionak, oaindaren nahi baino gehiago hasi zien nahi, gauzokin, zati betik hasierea zailago izaten degeta. Hasiko gai irudi berrikin. Eukiko dugu mantxeta berri bat eta maketak eta berrik izango die. Eta webgunek ere berrituko ditugu eta hori ere berrie. Orduan hori izango da lana, horri dana buelta eman eta berritzen jutea. Nik detailetxo bat ekarri dizuet, zorionak eta urte askotarako Goierriko hitza. Gara zure adiskide ona, gora zu.